Egunon lagunak. Prez naiz, sekulako sasoia daukat programa berri hori hasteko. Estatu batuetan naiz, Pensilvanian. Hasteko, Filadelfia bisitatuko dut, eta gero, erritik kanpo galduko naiz. Sidoetarak, guazen! Filadelfia hiria Pensilvaniako handiena da, eta Estatu batuetaren seigarena. Irraganean, Estatu batuetako hiri nagusia izan zen. New Yorketik hurbil, ordu batera trenez, Filadelfiak hiri handiena berraztasun kulturala dauka lasaitasun unkitu batekin. Nire bidaia hasteko nazionalko aktorera noa, hemen asmatu eta eraiki zuten USA kontzeptua. Hemen hasi zen Estatu batuetaren historioa. Independent all delakoa nahi. Zuen ustez, zer gertatu zen toki honetan? Hemen idatzi zuten Estatu batuetako independentziaren deklarazioa. Ezkila horri erabili omen zuten Estatu batuen independentzia aldarrikatzeko. Eta hemen Estatu batuetako kaleta arena. Importantea zen merkataritza eta artisautarentzat. Kalearen izena Jeremia Elfren izentik dator. Herri honetan bizi izan zen eta ferratzailea izan zen. Badakizuten ondik datoren Filadelfia hitza, Penn ingesak sortu zuen Pensilvaniako estatua, baita Filadelfia izena ere. Hitz horrek nahi du esan anai arteko maitasunaren hiria. Ah, amodioa! Filadelfian benetan gauza apartak daude, eta arte museoa da horren erakusgari. Esaten da, museo hori Estatu batuetako Louvre adela. Han obra garrantzitsuak badira. Picasso, Dali eta Van Goghen obrak ikusten aldira. Niri asko gustatzen zait pintura hori, baita Miroren obra ere. Ongi etori, Al Caponen gelara. Hemen egon zen zortzila betez, arma ilegal bat bazuelakoz. Alright! Eastern State penitentziari delakoa nahi. Kartzela hori, 1820 garen urtean eraiki zuten. Orain, bizitatzen da museo bat bezala. Bere garaian, Estatu batuetako kartzela nagusia izan zen. Eta bere arkitektura adibide bat izan da munduko kartzelentzat. Nire argazkia uzten dut oroigari gisa. Eta lasaiki ateratzen nahi. Siloetarak, libre bidaia jarraitzen du. Sekulako toki bat aurkituko dut Filadelfian. Magic Garden deitzen dena. Estoy Isaías Zagar en un sueño. Y usted, que está viéndome, está en su sueño. Sekulako toki bat aurkituko dut Filadelfian. Magic Garden deitzen dena. Isaías Zagar, mosaikoen artistak errokeria bat egin du. Etxe oso bat diseinatu du. Bere hitzetan esanik, bere arte familia Picasso, Dali eta Gaudi dira. Artista hau egiazko fenomeno bat da, eta iruditzen zait bere lagunak ere badizela. Horri bai, kuadria! Sidoe, programa internazionala! Osasuna! Osasuna, Sidoetarak! Ai, Filip! Imagine me and you, I do.
I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love. Ego esateko ez dut ez ez bertzen. Arritua naiz han bezain gauzak ikustea toki berdin batean. Baina, non ote dira parkaliku koneskak? Aurkituko ditut. Imagine how the world would be so very fine, so happy together. I can see me love the whole body about you all my life. When you're with me, maybe the skies will be blue. Euskal Telebista munduko lehen telebista da grabatzen museo honetan. Zinue, hoize bai bidera. Gettysburgeko museoan Sezesio gerraren historia kontatzen digute. Gettysburgerian bataia handi bat gertatu zen. Museo hori eraiki dute oroitzapen gisaz. Arma zaharrak, argazkiak eta filmak ikusten aldira. Erritik ateratzen naiz, hilerria ikusteko. Bataia sorberritu egin dute, tokionetan, 50 hil eta zauritu izan ziren hiru egunez. Haien oihuak eta negarrak 10 kilometrora entzuten omen ziren. Nire eguna hemen amaitzen da. Siluetarrak, traina hartuko dut eta ikusiko dugu lehen aldikotz a Michel lurraldea, goazen! Nire ikerketarekin aurrera noa da. Nire jakinmina ez da hemen geldituko. Strasburgerian amixak eta amix ez direnak nahasten dira, koktel berezi bat eginez. Kontrastea azkarra da. Momentua iritsi da. Itzordu bat badut, menonita andere batekin. Eta bai, amixak ikusiko ditut. Aurkezten dizuet, Ada Fischer. Berarekin Dutch Countryaren itzulia eginen dugu. Amixak mugimendu protestante bat da. Europatik etorri ziren, kanporatuak izan zirenean, Pennsylvaniaren sortzaileak onartu zituen. Eta bake toki bat aurkitu zuten hemen. Ez dute gauzak modernorik erabiltzen. Gutienez, 10 haur dituzte famili bakoitzetan. Pentsetan lan egiten dute egunero, salbu igandean, otoitz eguna baita.